eta guztiz ere, zuok zuek ez zarete kapazak izan txori batzuen kantak bereizteko. Gainetik zeudenak bakarrik entzun dituzue, ozenenak bakarrik. Kanpora atera nintzen, goizeko ordu txikiak ziren baina artean ez zuen guztiz ilundu. Marra gorrixka bat ikusten zen hodeien ertzean. Loak hartu nahi ez duen haur baten begia. Freo hurruratu zitzaidan eta zeruari begira jarri zen hura ere. Begirada hodei ertzetik kendu gabe esan nion ederra izan zela txoriena, lezio bat eman zigula. Ez da izan lezioa, munduaren erdiak ez daki beste erdiaren berri. Segitu izan zuen naturalistak ortzemugari begira. Nire bizitzako 40 urte eman ditut txoriak entzuten. Badakit txorien kantuei buruz jakin beharreko guztia. Baina ni neu ez naiz kantatzeko gauza. Ez dut sekula lerro bakar bat idatzi. Nik neuk poeta izan nahi nuen baina ezin izan dut sekula idatzi. Beldurra gehiago egin dit. Estoniako besoetan entzun nuen azken aldiz kukua. Gure herriko uste zaharra da kukua lehen aldiz entzutean txanponak badituzu patrikan urte osoan izango duzula dirua. Nik orduan ez nuen txanponik patrikan baina galtzak poemaz beterik ekarri nituen.